Kortesubiko udal liburutegiak 10 urte bete ditu eta urteurren hau ospatzeko ekitaldi berezi bat antolatu du udalak. Ospakizun hau aprobetxatuz, oraindik aurrera liburutegiaren irudia izango den logotipoa aurkeztu zuten. Ekitaldia borobiltzeko 10 urte honei buruzko argazki erakusketa izan da liburutegian bertan, liburuak erosteko bonoen zozketa egin zuten eta jarraian lunch batekin gozatzeko aukera izan zuten bertaratutakoek. Kortesubiko udaliburutegiak 10 urte betetzen ditu eta hori dela eta ospakizun txiki bat egitea pentsatu dugu. Orain dela 10 urte hemen liburu piloa egon zan, baina antolatu barik, ordenatu barik, eta pentsesan orduen horrek antolatzie eta erabaten jentieri emoteko aukerie liburutegi, bidan moduko liburutegi bat. Horrek lan eta esfortzu handia suposatu zuen eta gaur egun esan geinke dekoguzela 5.000 ale dekoguz liburu eta CD eta bideoan artien eta guzti horiek dauz jentiek hartzeko moduen. Gero baita be, Kortesubiko liburutegiak esan behar dugu txartelak atara zituela bere garaian, txartel horiek egiten jarraitzen dugu eta gaur egun 158 txartel erabiltzaileenak dekoguz. Txartel horiek ganera Euskadiko irakurketa sare publikoaren baitan gaudenez baita ere liburutegi moduan 286 beste herri batzutako liburutegietan liburuak hartzeko erabili aldire. Esan behar da baita be, 10. urteurrena dela eta pentsa gendun irudi bat behar dugule gure liburutegi jentzako. Eta hemen Kortesubin bizide Oiane Abete Salegi. Berari eskatu tzegun ia ingo enke logo bat gure liburutegiaren irudia izango zana eta bera izenda hemendik aurrera gure liburutegiaren irudia izango danaren egilea. Gero baita eben esan behar dugu hemen irakurzaletasuna sustatu nahi dela. Alegin handize einjala, pertsona bat izen da hemen hau dana antolatu, liburua katalogatu eta nik hemendik aipamen berezi bat emon gura deutzat gure liburutegiko, Kortesubiko liburutegiko arduna dan Marije Ansotegi.